Gaurkoa oso partido garrantzitsua zen, Zierbenan kontra. Bagenekin playoffeko pelean sartu nahi bagenuen bai irabazi beharreko partidua zela eta hortatea geha. Eta horren isla izan da lehenengo zatia ez, 3 hutsekoak jungea, oso ondo jolasten, intentsitatea handiak defentsan. Eta bigarren zatia jokalari bat gutxikokin hasi geha, eta defentsa 3-4 kontrakoa oso ondo indeu. Gainea gol bat sartzea lortu deu, eta horrekin beste ekipoan ikuste bera eroriala, bera etorria, eta gukoi aprobetxatu deu, eta markagailun bentaja lortzea lortu deu. Eta bigarren zatia beste lasaitasun batekin jolastu deu, baina asko gustatu zaitena izan da, nahiz eta markagailun diferentzia handiakin jun, ez deula intentsitatea jetxi, eta horregatik irabazi du partidua, emateunez hain errez, baina ez da hain erreza izan. Uste postu bat aurreratzeko balio digula eta playoffeko postutatik oso gertu jartzeko. Eta hemendikan aurrera segi partidok irabazten. Partidu hau markatuta genukan kalendarion gu baino gorago dagoen talde badalako eta puntu mozteko oso garrantzitsua da eta hemendik aurrera etorriko direnak bai, baina hau bagenekin oso importantea zela. Aurrengo asteen inauteritako astea da, eta gaina aurkari zuzen baten kontra jolaste deu, San Juanen kontra, Iruñan. Eta taldea nik oso ondo ikustet, aste honetan nahiz eta lesionatu pare bat eukiteun hor, ikusi beharko dugu horiek iristean edo ez, baina asteko 3-4 entrenamendu topein, eta Iruña irabaztea joan beharko dugu.